Oihartzun irratian eta Oarso Bidasoko hitzaren eskutik papera galdu gabe. Gaurkotasuneko gaiak Oarso aldean. Entzun duzue, papera galdu gabe. Gaurkoan guretzat, egun pozgarria da, aspalditik deramagu Oarso Bidasoko hitzak eta Oihartzun irratiak elkarlanean, baina gaurkoan beste urrats bat aurrera ingo dugu. Eta tira, mai inguru honen bitartez, zuengana hurbildu nahi dugu, eta irudikatu paperik galdu gabe, paperak galdu gabe, soseguz hitz egiten, eta beti ere gure papereko edabideen nostalgia horretatik abiatuta, ikusentzunezkoetan ere murgilduko gala, eta mai inguru hau, jakin dezazuen, zuzenean emititzen ari da oraintxe bertan Oihartzun irratiaren Instagram kontuaren bitartez. Itxaso, Güemes, Oihartzun irratiko esataria. Bai, eskerrik asko, etorri zazten guziai, batez ere hemen dauden ausartai, eskerrak emango diegu, eta txalo bat, nik usteet, animatzetik, gure lehenbiziko esperimentu honta. Bai, bideo bidez ikusi ahal izango da sare sozialetan, baita irrati bidez, entzuten nahiko dira baintxe ere Oihartzun irratiko entzuliak, eta, egia esan hori, aurko gesandakoa iseika oso pozik, lehenbiziko aldia daulako zerbait ditzen dugula, eta hauzet, puntu hartzen ari diogula landetxei, gustatze gaitu, hemen egotia, eta, martxoa probestuz, gure asmoa zan, gaurkotasuneko gaietaz sakontzeko zerbait sortzia, paperak galdu gabe jarri diogu izena, oraingoan feminismoa ekarri dugu gaitzat, eta aurrerago izango dira beste gai batzuk, baina bai eman nahi genion eskualde mailako ikuspegia, gonbitia indiegu Oarsoaldeko herri guztietako mugimenduei, gaurkoan Pasaiako inorrez da animatu, Minomentxe ditugu gaurko parte hartzaileak, eta beste gabe, nik uste, eta hasiko gea aurkezten, eta bakoitza zein den eta nondi datorren? Arratsaldeon, ni bai baina ez naiz, eta Lezoko emakume taldetik nator, Iruntzen emakume taldetik, eta, ea zemuz. Ni Uxu Barnetxea Bruño naz, Oihartzunarra, ezaguten azute hemengo askok, eta Asamblea Feministako kide. Ni Laia naiz, Oreretatik nator, zehazki Zirikatik, gazte feministen taldetik. Aurkezpenak egin da, Arira. Batetik, eskerrik asko zuen honetortzegatik, eskerrik asko. Eta falta zaigu, hemen dagoen gizon bakarra ere aurkeztea, guk ezagutzen dugu noski, baina aurko etxe beste da bera, Oarso Bidasoko hitzan zuzendaia. Hasingo gea. Arira, hemen, zuei gidoi antzeko bat planteatu dizuegu, eta enbor nagusi bat, genuen irudikatu, zuek ere nondik nora joan jakiteko, baina, adarrak, enborroren adarrak, zuek etako dituzute, gaur kontan, eta lehenengo gaia edo, azaleraterean nahi gunun zean gaia, honako da, bihar da, martxoak 8, emakumeen nazioarteko eguna, eta oso galdera orokorra, nola aurkezten da aurtengoa, Eba. Nik uste dut gaur egun politikoki bizitzen nahi gehan momentu aktualak leloarekin definitzen dugula, ez? Batetik fasismoaren kontra borrokatzera gatoz eta horrela planteatzen dugu, ausart, eta, aliantzaz betetako eguna, beti esaten duguna, biharko eguna, gehien aipatzen den eguna da, baina guretzako martxoak 8 egunero da, eta orain inoiz baino gehiago uste dut, giza eskubideak guztiz zapaltzen ari direla esparru guztitan, eta inoiz baino gehiago ahotsa altxatu behar dugula, eta bihar adibidez eguna proposa izango da, eta guk horrela planteatzen dugu. Lezon adibidez egun osoko programa izango dugu, kaleak hartuko ditugu, esparru desberdinetan, gaurtik hasita ja, eta aldarrikapen ez beteko dugu eguna. Oihartzunen egun osoko egitara antolatu dugu, arratsaldeako gehien bat, nahiz eta gero martxoan zehar egongo dien ere martxo feminista delako ere antolatu dugu, Oihartzungo beste eragileekin elkarlanean. Hala ere, nola aurkezten den
martxoak 8 bea, igual, oi hartzunen begirada jarri horretikan, igual mundu mailako begirada edo jartzea beharrezko ikusten genuen, batetik, bueno, egia da, oain datorrela, martxoak 8 datorrela Euskal Herrira, urte eta erdi inguru pasadean ezkoztikan zaintza greba feminista, orokor feminista ingenunetikan urte bete eta erdi pasada, hor bertan jarri genuen eta aldarrikatu genuen zaintza sistema publiko komunitario banda genula, bino hortikan egoera ez da aldatu, ez da irauli eta berdin jarraitzen du sistemak beak, ez? Zapaltzen jarraitzen aibia bendikan emakumeak eta disidente guztiak, eta horrekin abiatu nahiko genuke guk gaurko martxoak 8 nondikan datorren egia da. Gerora igual sakonduko dugula, bino aipatu nahi genuen Espainian eta igual Euskal Herrian ere bai bereziki eskuimotorak azkenaldian eukitzen nahi den gorakadak, eta kasurako Donostiko kaleko afari solidarioen kasuak arneko genuke, azkenean ez dakit, segurtasunan izenean edo erabiltzen dien diskurso arrazista, fascistak zabaltzen nahi dira bolo-bolo bai txaretzatikan, bai eguneko diskursoatikan, eta baita partido politikoen diskursoatikan, orduan. Hoi ere gure ustez importantia zen azpimarratzea, eta gero ere bai, igual mundu mailara igota begira da, bai ikusten genula azken aldian, eta Trump gobernuan sartu den ezkoztikan igual ere errexago edo nabarmenago ikusten da, baina bai jarrera belikoak, edo bueno, bai, jarrera zapaltzaile, suntsitzaile, aliantzarik gabeko zea horiek bai hartu dutela edo mundua. Orduan, hoi, barkatu, ekarreta hoi hartzuna, esan du bezala ebak, egoera horren aurrean agertzen da martxoak 8, horrei erantzuteko gogoz, indarrez, eta aldun duta iten jogu aurrego pentsat, hoi hartzunen egun osoko gitarau batetikan, mino batez ere borroka balin badare, ospakizunetikan inai dugun zerbait da. Horregatikan batukada batekin hasiko dugu, gero aitortza hitzartze bat egongo da, eta gero ja manifestazioai emango jogu bidea. Bale, nik igual gehitzeko guztiz ados bota den guztiarekin, igual gazte mailatik, ez, fascismo testu inguru honetan, gazte feministen sareak edo sortu duen leloa izan da, antifasismoa feminista izango da edo ez da izango, azkenean Euskal Herrian testu inguru zehatz bat daukagu agian Espainiar edo Frantziar estatutik berezten gaituena, eta marko honetan esan dezakegu Euskal Herria antifasista dela, ez, baina, fasismoaren ulerkeratik ere ulertu behar dugu askotan antifasismoaren iruditegia ere patriarkala eta maskulinizatua dela, orduan fasismoari, argi esan nahi dugu, fasismoari ateak izteko bidea feminismoa izango dela. Ez, igual gehitzeko. Eta hori, horeretari dagokionez, asamblada feministak 6 deitu du mobilizazioa, eta guk hortara batzeko gazte blokea deitu dugu 6 gutxitan Zumardian, eta ondoren egongo da pintxopotea asanbladaren eskutik, 11etan bertso saioa, eta gero parranda DJ-ekin. Orduan, aldarrikapena, borroka, eta gero parranda ere bai. Nik gehitu nahiko nuke fasismo hitza erabiltzen nahi asko, eta leloak horrela diolako, eta egoerak ere horrela dakarrelako. Nik uste dut automatikoki fasismo hitza entzuten dugunean eskuina etortzen zaigula, eta tamalez, estatu mailan gertatu da, baina nik uste dut ere herritan gertatzen dela, ezkerraldean ere badago, fasismo kutsua daukaten kideak badaude, eta emakumeak erasotzen gaituzte, eta orduan nik uste ere horren hausnarketa egiteko beharrean gaudela. Badibidez, oarsoaldean, eta norberak bere herrian, eta martxoak 8 izan daiteke hasteko duguna. Eskerrik asko.
Urrengo gaia edo atera nahiko genukena hauxe da. Borroka feminista Euskal Herrian azken urteetako borroketatik gizartea gehien eraldatu duena izan dela diote askok. Hala alda zuen ustez? Bueno, ni pixkat lehenoko aritik tiraka erantzuneko nuke galdera hau, ez, egia da Euskal Herriak tradizio militante handiko herria dela, eta hori hala da, baina feminismoak hori hartu du eta hori bera ere eraldatu du, kuestionatu ditu bertako borroka moldeak, espazio maskulinizatuak desnormalizatzea lortu du, ez? Orduan, bueno, alde hortatik eta sektore honetan uste dut eraldaketa handiak eragin ditula feminismoak Euskal Herri mailan. Nik aipatuko nuke, badela, edo niretzako da, arrotasuna, markatu, horbildengo da gehizio. Arrotzen hauen zerbait da, mugimendu feministak dakan mobilizatzeko gaitasuna. Egia da jendeak igual azken aldi honetan atxikimendu gehiago edo adierazi diola mugimenduari, eta azken aldian, azken urtetan, azken hamarkadan ere esan genezake hiriak beteta ikusi dira, baina niretzako oi hartzun ikustia hain lepo, martxoak 8 batean, hainbeste jende, hain igual ohituta ez nahon jende bat ikustea beste mobilizazioetan eta behiek etortze eta behiek goren parte izatean, niretzako izan da mugimendu feministak herri hontara edo Euskal Herrira, ze uste dut ez dela garrik oi hartzunean mugatzen, uste dut Euskal Herrian lortu dula jendarte oso zabal batea iristea eta jende askori ikuitzea gai honek. Uste dut, oso transversala delako ere bai izan dela edo badela, emaitza hau. Eta emaitza, olatu holde horren emaitza ere bada azkenean, azken aldi honetan erakunde publikoak hartutako politikak, teknikari feminista jarri izana, obligatu izana, legea idagokionez, enpresetan ere, behartuak daude, 50 langiletik gorako enpresetan berretasun planak eukitzia, orduan, uste dut erantzun gizarte implikatu batek ekarri dula ere politikak feministago batzuk eukitzea, ze feministak oraindikan iteko bidea luzia da, baina, uste dut, bide hortan ez dakit den kriston eraldaketa hundiena edo ekarri duen gizarte mugimendu bat, bino badaka nik uste dut indar bat. Eta niretzako ere oso garrantzitsua da feminismoak lortzen ditun aliantzak. Osea, justo zegagaitasun dakan beste eragileekin saretzeko edo, uste dut, nik behintzat beste espazioetan ere militzen dutela, ez dut asamladak, feminismoak beak lortzen duen hainbeste saretze lortu beste espazioekin, eta feminismoa uste dut badela hortarako bide. Nik hola guztiza doz, esan dakoakin, eta ez dukat asko gehiago geitzerik, baina justu bixuek esaten zuen horrekin ez, nik usteet feminismoak hitza bakarra bada ere, esparru asko jasotzen ditula, eta aintzat hartzen ditula, zaurgarriak diren, ez dakit, entitate edo pertsona edo kontzeptuak, eta horrek egiten duela gero saretzea hain potentea, ez? Feminismoa benetazkoa denean, eta guzti horiek kontutan hartzen ditunean, gero hori, mugimenduan nabaritzen da, eta saretzean nabaritzen dela. Beste asunto bat, gazteengan askotan begira dakartzen dugu ez, euskararen erabileran, haien ohituretan, eta omen, gazteen artean jarrera matxistak areagotzen ari dira. Horrela da, zergatik eta zer egin horri aurre egiteko? Baietz, erantzungo nuke, nire kasuan hezkuntzan egiten dut lan, eta, esango nuke baietz. Zergatik gertatzen den, uste dut ez dagoela kausa edo motibo bakarra, baina uste dut, beraientzat sare sozialak, gari batean beste ontzat telebista izan dena, beraientzat sare sozialak dira,
eta beraiek jasotze dituzten ereduak, hildo hortatik doaz, asko eskuinetik, oso modan jarri da, eta ezakit grazioso hitza erabili, baina, hola hartzen dituzte gazteek, beraien referente bihurtu dira, eta beraien bizitzetan referente hoiek dituzten jokabideak aplikatzen dituzte. Hori ez, adibidez, ikastetxetan, araututako espazioak diren horretan ere, dagoeneko horrelako jarrera, matxistak topatzen ditugu, eta gainera, inongo beldurri gabe, eta tamalez, ondorioak jartzea edo egotea ere, ez da erreixa. Guk ere ez, lege baten barruan funtzionatu behar dugu, baino benetan kezkagarria. Eta zer egin horren aurrean, niri zaila egiten zait erantzutea. Uste dut militantzia beharrezkoa dela. Hezkuntza feministan sinisten dut. Uste dut noski norberak bere etxean jaso beharrekoa dela, baina ikastetxetan ordu pilo pasatzen dituzte, eta iruditzen zait hezkuntzak serio hartu behar duela, eta berrantolatu behar ditugula metodologiak eta edukiak gaur egungo gazte hauen kontzientzia pixkat ikutzeko. Era bat ados, esantzunakin. Eba, nik uste dut, beti gerratzen da, eta guantxe de repente etorri zait, los chicos del coro, ez dakitza, baina, bote dengo dut. Eroso nazela da, hoi botako dut. Haupa, hoxue. Haupa. Etorri zait burura, akzion-reakzion, momentu batean pelikulan agertzen da. Eta uste dut, hoi dela, mugimendu feministak mugimendu edo urrats bat ematen duen aldiroia erreakzio bat dator. Eta erreakzio guzti hori datoz, ebak esan bezala, eskuin muturretik naizta, igual ja, ezkerreko espazioetan ere, igual olako moldeak ere egon. Uste dut privilegio bakoitza zalantzan jartzen den momentuan, dena imuitzen gaitula horrek, eta hausnarketa horrek eta desikaste horrek denak muitzen gaitu. Kontua da, bakoitzak ze posizio hartu nahi duen mugimendu hortan. Batzuk, paretan kontra joko behin minio gehiotan, saiatuko gau idesera ikitzen, eta beste batzuk horren aurrean holda hartu egiten dira, eta erantzuneteko beharra eta diskurso niretzako, nire iritziz, utxalekin betetzen dute behaien diskursoa. Duela, egia da gaur egon, ebak esan bezala, sare sozialetan markatu. Zentratzen dela igual eskuin muturran, bazakit, kanpaina kanal nagusia, hori da, komunikazio guztia hortikan da biela, eta irisgarria dela, jende asko gana iristen dela uste dut. Bino bere garaian duela ez asko, arte behintzat, beti esan izan da bai, eske denuntzia faltsuan zenbatekoa izugarria da, eske datuekin argi erakusten da hori deseraiki egiteke lardun. Gu aurrean izango da beti, lehengo jabetian horretak erakutsi bezala fasismoan aurrean egongo ga, gaztiai datuekin erakutsiko dugu eta diskurso horiek, niretzako daturik gabeko diskurso horiek, saiatuko ga deserakitzen gure egitik, bakoitza bere egia izango dula, baina datuen bidez eta nire ustez hor dago gakoa. Pixkanaka ulertzen dut jendea deseroso egotia edo gaztiak deseroso egotia kuestionatze hortan, eta bihaien privilegioak zalantzan ez jarri nahi izatea, baina, denbora da kontua, pixkanaka, eta nik uste bideain daitekeela. Ados esan dakoakin nik, igual gazteen alde zehoz esateko. Ez dakit, hau gazteak jarrera matxistak areagotzen ari direla, eta egia da eta zabaltzen ari da diskurtso hau, baina esan nahiko nuke ere, belaunaldi hauek direla agian gehien edan dutenak eta politizatu direnak ere feminismotik, eta uste reakzio hau ere hortik badatorrela eta hori aipatu da. Hori, azkenean feminismoak lortu du urteetan urte askoren borrokaren ondoren hezkuntzan egotea, instituzioetan egotea, eta guzti honek reakzio bat ekarri dula, baina batez ere agian
osea, bueno, bai, batez ere mutil gazteak direla hemen jarrera hauek birproduzitzen ari direnak, eta dela erreakzio bat feminismoaren lorpenekiko. Orduan, nik uste dut autua ez dakit, zurruna dela, eta dela gazteekin pedagogia egitea, hezkuntza feminista bat eraikitzea, eta faxismoari ateak iztea, eta jazta. Bai, hori egia da, Zentratu geha gehiago, bueno, galderaren erantzunan, eta noski indarkeria igo dela, baina gero badago gazteen artean, eta Euskal Herrian bereziki, militante kopuru oso potentea eta gaina oso aktiboa, eta nik uste hori ere goraipatzekoa dela, garai batean politikako beste arlo batzutan igual zentratu geha, adinagatik, momentu horretan beste arazo batzuk igualtze den nola ikusgarriago, eta egia da gaur egungo gazteak eta neskak gehien bat, egia da badaudela mutil aliatuak ere, baina neskak oso aktibo eta potente direla, eta hori ere goraipatu behar dela. Nik garai batekoa izan da, gure gatazkak kalean konpontzen genituen, ez? Sare sozialetan dagoen gatazka, sare sozialetan konpondu behar da? Ni kalean konpontzekoaren aldekoa naiz. Neri sare sozialak arriskutsuak iruditzen zaizkit, iruditzen zait naiz eta, ez dakit, esango dut, saiatzen diren arautu gabe daudela, dena baimentzen dela, eta uste dut heziketa hori eta leno desikasi hitza erabili dugu eta uste dut beharrezkoa dela, nik nahiago dut herritan eta pertsonan eta iruditzen zait azkenean, ez? Referenteak benetazkoak izan behar direla, pertsonak, eta azkenean pantaien atzean ez dakigu nor dagon. Azkenean asko aktore lanetan bezala ibiltzen dira, esan nahi dut, ez? Paper bat daukate eta horrek saltzen du gaur egun, baina nik uste dut pertsonan eta kalean egin behar dela borroka hori. Ados, baina, uste momentu honetan, sare sozialak ere borrokarako espazio diela, bestela jango gaituztelako. Eta eskuin muturreko erreferenteak badaudelako, erreferente matxistak hor daudelako, eta egia da, ez dakit, sistemak berak ere sare sozialetan eraginak ditula eta jokatzen degula zeo oso handiaren aurka eta aukera gutxirekin, baina uste dut ezin degula borrokarako espazio hori galdu. Eta erreferenteak feministak sortu behar ditugula eta bertan ere aurre egin behar diogula. Bestela, irabaziko dutelako. Ados, Ados biekin, puntuakin. Gu justo azarako 25 hartu genuen gai bezala indarkeria digitala, ez bakarrik hor zabaltzen den eduki matxesta baizik eta erresa delako, zuk esan bezala, ez dakigulako zein don pantailan atzian, eta pantaila baten erantzutia azkenan oso erresa da, edo pantaila batean jardutia oso erresa da, eta erasotzea ere oso erresa da hortikan. Mino, laiak esan donakin ere erabat, nik uste dut diskurso edo, kalian egon behar dugula, mino ezin dugula galdu ez dara digital, edo plaza digital hoi, gure edukiak zabaltzeko, naiz da erasoa jasan igual, eta espazio hortan ere egon behar dugula, zuk esan bezala hoi, diskursiboki guria zabaldu ahal izateko. Ez gala iritsiko behaiek iristan nahi den bezala, igual beste zea bada, baina bai, nik uste dut gure borrokak biletikan ean berdula eta biek elikatu. Ze ongi ikuspegi ezberdinak osatzen goazela, lehen hori aipatu zute zeharka pixkat instituzioen papera, eta hoxe galdetu nahiko genizueke. Emakumeen eskubideak lehen lerroan jartzeko zereginean, zein da erakundeen ardura? Ne horratuko nauen. Asamblean iritze du, bai. Egia da, azken aldian, instituzio feministago batzuz aigeala hitz egiten, baina mendikan lanketa asko dola iteko. Bai uste dugula, alare, oantxe bertan, bigako nagusetan jarri beharko luketela fokua politika feministak eraikitzeko garaian, batetik indarkeria matxista
matxistari aurre egiteko lanetan, eta hor, bai sartzen diela, kontzientziazioa eta aldutze lanak alde batetikan, eta bestetikan indarkeria jasan duten biktimentzat beste modu bateko harta, bai babes soziala, psikologikoa, juridikoa eta berdena. Azkenean transversalagoa den babes batetikan. Palere. Eta zaintza, eta bigarren gako izango litzake zaintza aldea. Horregatikan atea ginen gu 2023ko martxoko 30ean kalea, horregatik galdetu guen Euskal Herria zaintza beste modu batean antolatu behar delako, eta gaur egungo zaintza sistema jasan ezina delako, bai aldarrikatu nola zaintza sistema publiko komunitario bat, bino igual epe luzeko zerbait da, eta azkartasunean edo epe motzean daitezkeen urgentzizko beste behar batzuk ere badaude, dela zaintza langileen erregulazioa barkatu. Ikuskaritzak zaintza langile hauen lamaldintzak zer nolakoak dien, eta bar luze bat. Orduan, sistema beha indikan zoritu bitartean, urgentzizko neurri desente daude hartu aldeitezkenak eta irauli daitezkenak, zaintza langileak eta behaien lana ere duintzeko. Orduan guk hortxe jartzen dugu antxe bertan mira. Guk aipatu dituzunakin bat, bai uste dugu, hori, nahiz eta hasi dian politika feministagoak egiten, oraindik ere falta direla erabaki politiko ausartagoak aspektu batzutan. Eta gero justiziari dagokionean batetik, garbiketa totala, eta prozesuak arindu. Prozesuak orokorrean, baina genero indarkerien kasuan, oraindik ere prozesu luzeak dira eta egoera zaurgarrian dauden emakume horiek babestu behar dira eta alik eta gutxien sufriarazi eta momentu hontan ez da horrela. Gero ere esan bezala hezkuntzan aldaketa egotea beharrezkoa da, egia da ere hasi gehala eta badaudela, hor ere beste abia puntu batzuk, baina motel egiten ari dira eta nik uste egoerak behar du, irakasleok formakuntza behar dugu eta zenbait egoeren aurrean protokoloak ezagutu, ze askotan ea ezagutzen ditugun galdetzen digutenean da, ea badakigun jendeak ulertzen du ezagutu hitza, niretzako ezagutu da jakin egoera baten aurrean nola jokatu, eta gero ere pixkat kirol munduan. Egia da aurrera pausoak eman direla, baina oraindik ere badago sakontzeko gai horretan. Bale, nik igual jodet guztiz beste gauza batera. Niretzako erakundeak izan behar dira baldintza sortzaile borroka sozialentzat eta feminismoarentzat beste guztien artean. Eta nik ekarri eta adibidez zehatz bat horretakoa, uste feminismoak bere baitan patriarkatua zalantzan jartzen duen momentuan familia nuklearra eta heteroaragoa zalantzan jartzen ditula, eta askotan hitz egin dugu kolektiboaz, eta horeretan dago proiektu bat dela etxebizitza komunitarioarena, eta azkenean uste udalgintzak eta horrelako politikek eta horrelako proiektuek askotan aukera ematen digutela beste bizi proiektu batzuk irudikatu alizateko, ez dena zure bikotarekin etxe bizitza bat erosten saiatu, ze bestela zinezkoa da. Eta zure lagunekin bizi edo ezakit beste zerbait irudikatzeko aukera. Orduan, nik hori ekarri dut. Mugimendu feministak ikusten duanez indarra handia du, lorpen asko lortu ditu eta lehen aipatu duzu horreko kuestio batean, galdera batean, aliantzak sortzeko gaitasuna, saretzeko, elkartzeko alegin hori ongi dijoala, ondo ateratzen ari da eta indartzen ari dela,
Tira, herri mailan batez ere, zein da mugimendu feministak zuen herrietan lortu dituen punturik gorenenak edo importanteenak? Bueno, Horeretaren kasuan uste dut mugimendu feministak indar eta lan handia egin dula. Hori denedakigu Horereta mugimendu eta borroka askotako herria izan dela, ez? Eta hor bere lekutxoa egin du feminismoak eraldatu du, ez? Eta uste dut punto honetan lorpen handiena dela herriarentzat eta beste eragileentzat erreferentea dela asamblea feminista, zirika eta mugimendu feminista orokorrean. Ordun hori. Eta gero ere agenda politikoa markatzeko gai dela gaur-gaurkoz herrian. Nik esango nuke, Oiartzunera etorrita, bere ezaugarriak kontuan hartuta, mugimendu feministakin duen gauza politiena dela, jendean kontzentziak hasten du ditula. Kuestioan jarri ditula gauza asko edo galdera asko jarri ditula jendean burutan eta kontzientziazio bat ahalbidetu dula horrek. Niretzako hori da, Oiartzunera ekarri eta gauza politiena, adibidez, lehen gurtian, Xanestadonetan dakagu, Xanestadonak erreko jaiak dira, bazpere, abuztuak lauian egun feminista antolatzen dugu, eta txosnagonean eskaini zen showa izan zen izugarri polita. Ikustia, Oiartzun arrakalatzen, bai, jende kuirrakin eta izan zen super polita, esatia, hau ez nuke, espero, inondik ino ere, oien nuke Oiartzunen irudikatuko. Pasara zitxekenikan eta bitu pasazen eta ze polita lepo zeon gainatuz nagonean, netzako izan zen kristona. Bino, uste dut Oiartzunen kontzientziazioa zaratago, asamblea feministak kanpaina oso potentua ekin ditula, komunan kanpaina alde batetikan, aposatatzeko kanpaina ere intzen, orduan uste dut, bai, eragiten nahi gehala gure hortan, eta denak lorpen bezala hartzen ditu, eta denak arrotasunez bizitzeko modukoak. Hoi da, esango nukena, eta gero zuk aipatu bezala, agenda feminista bat lortzea bidian ere, uste dut, lortu dugula ere bai, leheno, garai batean, oen dela 10 urte edo, ez horren zen mundu guztia, asamblea feministara, etorri mesez bilera ontara, eta genon gure bileraz gain, kriston konpromiso bila beste bilaretan ikuspegi feminista txertatzeko. Eta ja, momentu heldu zen, esango na, kariñoz, oso ondo, baina eske, bestela gure egitarau ezin du gaurra eraman, eta oain da eguna, gaur da eguna, ikusten dugola kolektibo, edo herri mugimenduko beste espazio pila batetan, gu bertan egon gabe ere, beta horrekoiek badaudela. Eta da, ke guai. Zabaltze hori, eta guk ez egon behar izan gabe bertan, olako egitarau potentziak antolatzea herrian niretzako da, jazta. Lasai naiteke. Kristona da, bai. Bai, nik ere saretze hori aipatuko nuke ez. Gure kasuan, lehen aipatu duten bezala, emakume taldean adibidez, oso emakume desberdina gaude, eta adinean, gainera adintarte oso desberdinekoak, eta guretzat hori aberatsa da bai taldean, baina bai gero proposatzen diren ekintzetan eta jardueretan. Eta gero hori Uxoek esan duen bezala, lezon ere uste dut, jarduerak eta ekintzak deitzen direnean, arrakastatxoak direla. Gaurko afari adibidez, sold out gintzan segituan, kontzentrazioak edo manifestaldiago denean ere, jende desberdin asko biltzen gala, ez bakarrik, neskak, perfil politiko jakin batekoak, nik uste, leheno aipatu metzela feminismoak saretu egiten du, eta, hartzen du, ez, talde desberdin ugari jasotzen ditu,
eta herri mailan ere uste dut hori antzematen dela. Eta gero ere udalarekin elkarlan zuzena egon da, oraingo udal taldearekin, eta guretzat hori bai da oso garrantzitsua. Komunikazioa zuzena da, eta beti prest, eta pausoak eman dira azkeneko 2 urte hauetan, eta nabaritzen da. Lorpenak aipatu dituzute, Bizkat herri mailan ikuspegi horretatik, eta guk galdetu nahiko genizueke, mugimendu feministako kide gisa, zuen ibilbidean bereziki oroitzen duzuen une ederrena edo indartsuena, zein den? Ni hasikona. Hau, esan digute, honea torriga momentuan, ez on preparatua, eta orain pentsatzen, niretzako politia izan zen, oi hartzunen, eskezakit, duela zenbat urte izan zen, sangonok COVID baino lehen, nire burako la funtzionatzen du, ezakit 2018 izan zen, edo 2019 izan zen, plazan ingenun, bere gara, modan jarri zen patriarkatua juez kanta bat, eta hoi performance modoko bat egin nuen, plaza hartuta, aurpegiak tapatuta, izan zen, oendikan bideoa ikusten dut, eta eske, olipotota jartzen ditu, da, izugarria, horrekin gatuko, hori ekarri nahiko nuke gaur honea. Vale. Ni ere, nago mila gauzekin burua noen txegertan, ezakit berezi gogoratzen dut duela 2 Madalen, herriko jaitan, urte batzuk zien etzela egiten eta hartu genuen akelarre feminista egiteko autua, eta hori, atera ginen gaztetxetik batukadarekin eta suarekin, iritsi ginen txoz nagunera, erre genuen papin bat, eta ez dakit. Papin bat. Matxirulo bat. Eta hori, eta jendea etorri zitza egun, ez? Kalatu zuen jendearen gan, eta guretzako ere izan zen, urte batzuk ez egin, eta gero berriro berrartzeak, ez dakit, unkigarria izan zen, momentua egia esan. Bira, nik laiak aipatu duen akelarre horrekin lotuta, nik parte hartu nuen, berreskura du aurretik, azkeneko horretako akelarre feministan, izan zen 2018ko uztailan 22an, eta orduan egon, 7 hilabetez, eta egin genuen, gaztetxetik atea, geho La Furian kontzertua zeon, eta, gauzakola erditzen hasi nintzen, bai prematuroa, eta niretzako batetik egoera, nondik nentorren, eta, gero, Furia abeslariare, da rapera feminista, eta, justo kontrakzioekin hasi nintzenean, momentu horretan pentsatzen nahi nintzen, estenatoki aurrean gainean zegoen emakume hori niretzako deskurribendua zela, neurri batean nire burua salbatzen nahi zela, eta orduan, justo laiak, ez dugu hitz egin aurretik, baina niretzako, uste dut, momentu berezia, pertsonala, baina berezia. Konexioak. Papera galdu gabe izena du, ez? Hortzen horretatek eta hitzak abiatu dugun hitzaldi, mai inguru, solasaldi ziklo hau, eta tira ikusten zaituztetenak hemen paperekin, guazen papera botatzera, guazen papera galtzera, eta tira eta bukatze aldera edo, zuen partetik gustatuko litzateke, mikrofono iriki hontan, plaza hontan, esatea, ze desio zen nukete, zuek aurrerantzean mugimendu feministari dagokionez, jendarteari dagokionez, zuen inguruari dagokionez, herriei dagokionez. Ez dakit, ez dut ezer pentsatu, Ez dakit, borroka feminista iruditzen zait eguneroko gauza dela, feminista guztiok gure espazio guztitara eramaten dugun zerbait dela, borroka txikiak ditugula etxean, lagun artean, bikotekidekin, eta jarraitzeko hortan, ez dakit, eraldatzen gabiltzala, espazio ezberdinak,
eta mobilizatzeko egun hauetan jarraitzeko borrokatzen eta espazioetan kaina ematen. Amen. Ez gehiotak, ze gehiago, hortik da gehiago, segitzeko arrakalak sortzen, zuk esan bezala, gure barruan, lehenbizi, eta irikiak egoten ere, bestiak nahiko nuke, desioko nuke, nire ingurua eta Oiartzungo herritarroro eta Euskal Herriko herritarroro, orok burua irikite edukitzea eta presteotia besarkatzeko arrakala hoi denak eta onartzeko desarekin berditugula jarrera batzuk, alaiak esan bezala borroka txiki guztiak supergarrantzitsuak diela norbean eta inguruan eta horiei bidea emateko. Eta aldiberian borroka eguna da, baina ospatzeko eguna, ere bai biharko eguna, gozatu, animatu, batukadara, superondo pasako dugu denak, batzukadan, eta geroko planetan ebai, eta hoixe. Bai, ni ere hortik uste dut, gure aurrekoei ere zor diegula militantzia hau, gaur egun ditugun eskubide asko naiz eta zapalduak egon horietako asko beste emakume batzuk borrokatu dutenagatik lortu dira eta uste dut guk ere badugula horrekin konpromezu bat eta niretzat oso garrantzitsua dela feminismo hitzan kontenplatzea esparru asko daudela eta ezin ditugula ahaztu kolektiboiek. Eta, militantzia eta aurrea. Ez dakit, entzuleetako norbaitek ekarpenen bat nahiko balu, galderan bat, edo zerbait bota, aukera daka ere, iriki dugu mikrofonua denentzako, norbait animatuko alda. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Beste gabe, Laia, Uxue, Eba, mila esker gaurkoagatik eta plazer batzuek hemen eukitzea. Zuei. Oiartzun irratian eta Oarso Bidasoko hitzaren eskutik papera galdu gabe. Gaurkotasuneko gaiak Oarso aldean.